Gure hemen bildu gara jokoteknia jardunaldietan, Euskal Herrian daukagun bideojoko industriari buruzko bat diagnostiko txiki bat egiteko eta egoera zertan den ikusteko eta baita ere elkar ezagutzen hasi gaitezen, ezta? Bildu da garatzaile jendea, bideojoketan jolasten duena, kazetariak ere bai bertara ba, bideojoketaz hitz egiten dutenak, edo bestelako interesadukatenak ere bai, ezta? Ba, uste dut, jardunaldi hauek oso onak direla, eta lortzen dute Euskalak eta Euskalak arazoak edo potentziala leku berdinean egotea eta hitz egitea beraiei buruz. Eta hortaz, ba, uste dut oso ekitaldi garrantzitsua dela, eta hemendik ateratzen diren ideiak eta proposamenak ia beste urte baterako lortzen diren. Nire hitzaldian atera ditut datu batzuk, bale? Zegoen adibidez gutxora bera, milioi eta laurden pertsona daudela munduan euskara dakitenak, eta nahiz eta kopuru handia izan, bideo jokoen industriak ez duela kopuru handitzat hartzen. Azkenien hau sektore txiki bat da Euskal Herri mailan, baina pixkanaka ba, olako ekitaldi da esker, ba, azkenien ahonditzen dihue. Nik esperantza badauketela Euskal Herrien bideojoko industri bat, ba, hain industri desente bat egoteo, baino, ba, oraindik ba, berde daola. Nire ustez, Euskal Herrian eta Bilbon badago industria garatzeko aukerarik, eta ondo dago nerako jardunaldiak egotea, ba, ikusteko benetan badagoela jendea interesa daukala oraingoz enpresak sortzeko eta jokuak egiteko. Nire ustez falta dena da ba, apurtxo bat estatuaren edo gobernuaren laguntza, falta dirua enpresak sortzeko, azken batean hori da beharrezkoa dena. Eta garrantzitsua da ba, Euskadin hain komunitate handia dagoenez industria bat garatzen saiatzea. Gogoa badauela bideojokoa garatzeko hemen Euskal Herrian, hemen falta den garrantzitsuena dela bizibilizazio hori, guztiek ikustea hemen gauzela, hemengo kultura ere garrantzitsua dela eta besteak bezain baliotsuak. Lehenengo edizio honek, ba, bueno, espero dut arrakasta izatea eta beharrezkoa da horrelako ekitaldiak egitea, behintzat ba, Euskal Herrian egiten diren bideojokoen inguruko ba, informazioa eta produktuak larazteko eta gainera, ba, bueno, beharrezkoa ere bada ba, euskaraz egiten diren bideojokoen inguruan ba, jarduteko.